Kaixo, Aitor. Kaixo. Bost G iraultza moduan aurkeztu zaigu, baina zenbateraino izaten ari da benetako iraultza bat? Alde batetik esan dezakegu bai iraultza bat dela, baina pentsatzen genuena baina gutxiago suposatzen du oraingoz. Teknologia hauetan antzeko gauza gertatzen dira beti, hasieran saltzeagatik pila bat entzuten da, eta telebistan asko ateratzen da, gero errealitate iristen da eta ez da hainbesterako, eta gero iritsiko da momentu bat non ikusiko dugun benetan ze eragin zeukan eta gure bizitzan barneratuko dugu. Normalean jendeak buruan duena da 5G entzuten duenean abiadura, ez? Informazioaren autopista horietan ibilgailuak edo datuak izugarrizko abiadan ibiliko dira. Hori da ezaugarririk nagusiena? Hori da 5Gk ekarri duen ezaugarri garrantzitsuenetako bat. 4Gerekiko konparatzen baldin badegu, datuak jaisteko eta igotzeko abiadura asko handitu da, baina beste bi ezaugarri garrantzitsu txertatu dira 5G berri honekin. Lehenengoa izan daiteke, sarea askoz fidagarriagoa eta latentzia baxuagoa duela, bai? Eta zer da latentzia? Hori da, gogoratu dezagun zer den latentzia. Latentzia da azkenean, gailu batetik bestera informazioa bidaltzeko behar den denbora. Eta orokorrean, neurtzen da milisegundotan. Askotan, 5Gerekin lotuta entzuten da, milisegunduko latentziako kontzeptu hori. Bai? Eta zertarako da garrantzitsua latentzia? Adibidez, gaur egun hasi da 5G erabiltzen komunikazio kritikoetan, bai? Poliziak, suhiltzaileak, beraien artean komunikatzeko behar dute, sarea oso fidagarria izatea eta latentzia minimoa izatea. Orduan, kasu horietan, bai, bere teknologia honen erabilera oso interesgarria da. Askotan erabiltzen den beste adibide bat da, urrutira egiten diren ebakuntzetan, ez da? Medikua mozten ari dela, ezin du seinaleak berandu iritsi, ez da? Eta hor garrantzitsua da latentzia, oso laburra, ia berehalakoa izatea. Bai, hor behar da benetan, medikuak ez besoa edo eskua mugitzen duenean, hori robotak mugitzea, ze bestela, zerbait moztu daiteke eta ebakuntza, gaizki atera. Orduan, kasu horietan, bai. Beraz, abiadura, latentzia eta hirugarren ezaugarri bat aipatu duzu. Bai, hirugarren ezaugarria izango litzateke, gailu sarera, gailu asko aldi berean konektatzeko ahalmena. Bai, eta hau oso lotuta dago, IoT kontzeptuarekin edo Internet of Things eta delakoak. Bai. 4Gerekin ere bagenuen, gauzen internet delakoa, ez da? Ze jauzi, egon da 5Gerekin edo zer ekarriko dio gauzen internet horri 5G teknologia honek? 5Gren helburua da aldi berean, gailu gehiago konektatzeko ahalmena eta aldi berean ere irratien kontsumoa neurtzea da ere izan da beste, lortu den, beste abantai tekniko bat. Orduan, claro, zuk dituzunean, sentsore pila bat banatuta adibidez, hiri batean, behar dezuna da, gailu horiek ahalik eta gutxien kontsumitzea, bateriak erabiltzeko edo zuzenean, energia behar horiek murrizteko bai? Orduan horrek 5Gerekin asko hobetu da. Hiru ezaugarri ditugu, hiruak batera, eskaintzen ditu 5Gak, ala badago tranpatxo bat. Tranpatxo bat dago, bai azkenean, orokorrean 5Gren inguruan irakurtzen dugunean beti irudikatzen da, hiruki bat, bai? Eta hiruki horren erpin bakoitzean, aipatu ditugun hiru ezaugarri hauek kokatzen dira. Baina gure erabilera kasua definitzen dugunean, beti gure puntua jarri behar dugu hiruki horren barruan. Orduan, geroz eta, ezaugarri batetik hurbilago egon, besteetatik, gehiago urruntzen gea. Adibidez, abiadura handia nahi badugu, latentzian galduko genuke, ez Hori da? da, hori da. Eta ezin ditugu hainbeste gailu aldi berean konektatu, guztiek abiadura handia behar baldin badute, azkenean ez dago aukera guztiek, trafiko guzti hori, jasotzeko. 5G teknologiak ekarri duen ahalmenetako bat da, network slicing kontzeptua. Eta honek ze ahalbidetzen du, azpiegitura jakin bat edukita, bezero desberdinei ezaugarri desberdin horiek betetzen dituzten, zerbitzuak ematea. Suposa dezagun daukagula, autopista oso zabal bat eta ditugula karril desberdinak. Orduan, karril bakoitzean bezero bakoitzari eman diezaiokegu, lehen aipatu ditugun berezitasun horietako bat. Orduan, batek eduki dezake abiadura oso altua bere gailuetan, beste batek eduki ditzake, robot batzuk konektatuta, latentzia gutxiarekin, eta beste batek eduki dezake, baratz bat, sentsore pila batekin aldi berean konektatuta datu gutxi bidaliz. Eta hori guztia autopista berean, ez da? Hori da. Obrarik egin gabe, lanik egin gabe. Hori da, hori da. Orduan, hemendik aurrera hasiko gara ikusten, gure operadorek zerbitzu horiek, enpresa jakin batzuei norbaitek behar baldin badu berezitasun bat, slice bat sortuko zaio berari eta teknologiaren, ezaugarri hauetako bat aprobetxa dezake. Iraultza digitalaz ari gara, baina, denontzako izango al da, iraultza, alegia hor daude, arrakala digitalak, ez da? Hiria, nekazal eremuak, adinari lotutako arrakalak, ez da? Iraultza, guztioi iritsiko zaigu. Garbi dago desberdintasunak daudela, teknologia hauek hedatzen hasten dianean, hasiera batean beti hedatzen dira hiri handietan, ba, jende gehiago bizi dalako eta operadorentzat errezago dalako, ba, inbertsio horiek amortizatzea, eta gero denborarekin bai juten dira iristen nekazal eremu horietara. 5G dakarren beste berezitasun bat da, azken urteetan asko entzuten da, 5G satelitala. Bai, azkenean sateliteak erabiliz, ba, mugikorretan, chip berriak jarriz, satelite horiek erabili daitezke 5G komunikazioetarako. Estaldura. Hori da, estaldura gutxi daukaten, herrialdeetan edo infrastruktura, jartzeko aukera, ba, gutxiago daukaten, zonetan, era horretara bai eraman daiteke, konektibitate hau. Eta horrek bai eramango duela, mundu guztira, ez da? Hori da. 5G, ez da? Herrialde guztietara. Hala ere, ez dakit dirua hemen sartzen den faktore hori, ez da? Mugikor guztiek adibidez, ez dutelako 5G-rik, ez da? 4G agertzen da batzuetan, ez da? Duela urte batzutik aurrera, mugikor gehienei ja, 5G teknologia daukate, baina hau beti gertatu da. Hasieran 4G telefonoak atera ziranean, ba, 3G-rekin geunden eta ziren iristen, eta gero denborarekin prezioa jotzen da jaisten, eta azkenan demokratizatzen da, ba, teknologiaren sarbide hori. Baina behar beharrezkoa da, 5G duen mugikor bat, 5Garen abantaila guztiak izateko, ez da? Bai, mugikorra aldatu behar da 5Gko, elementu horiek erabili ahal izateko. Bueno, azpiegiturak ere aldatu, behar izan dira, edo aldatu behar izango dira 5G hedatzen jarraitzeko. Aldatu dira, bai. Hiri handietan, azkeneko urtetan, inbertsio handia egon da operadoren ikuspuntutik. Etxebizitzan goian dituen, teilatuan ditugun kajatxo horiek, antena txiki horiek, horiek berritu behar izan dira. 5Gak maiztasun desberdinak erabiltzen dituenaz, ba, antena fisikoki aldatu behar da. Baina, aldaketa ez da bakarrik egon, antenen ikuspuntutik, baita antena guztia koordinatzen dituen sistema hori, deitzen zaiola 5Gko korea, softwarea da, elementu informatikoak dira, eta hori ere berritzen joan da denborarekin. Bai. 5Gak eskaintzen duen beste abantailetako bat da, sare pribatuak sortzeko aukera. Alegia hor badugu sare orokor bat, baina nik 5G, baliatu dezaket nire sare propioa sortzeko. Ez dakit slice edo kontzeptu horrekin lotuta dagoen sare pribatuak sortzeko aukera hori. Hori da, hau oso interesgarria izan daiteke, ba, enpresa munduan, bulegoetan edo fabriketan. Adibidez, wifi-a ez da aukera egokiena, ba, elementuak elkarren artean komunikatzeko, ba, zarata asko dagoen ingurunetan, eta 5Gak bai hor fidagarritasun handia ematen digu. Orduan, 5Gak ekarri duen berezitasun horietako bat da, bakoitzak bere 5G sare pribatua sortzeko aukera. Beraien helburua ez da, estaldura oso handi bat ematea, baizik eta eremu kokatu jakin batean, ba hor, estaldura bat ematea eta bezeroak hori aprobetxatzeko aukera ematea. Bai, orduan, 5Gak wifi-arekiko ematen digu orokorrean abiadura altuagoa, bai, baina fidagarritasuna, hori da garrantzitsuena. Eta, 5G sare pribatu horiek, izateko zer baldintza bete behar ditu? Bi gauza eduki behar ditugu kontutan. Lehenengo hardwarea eduki behar da, azpiegitura, eta gero 5Gk erabiltzen dituen maiztasun, frekuentzia horietan, orokorrean ezin dira dohainik erabili eta ezin ditu edonork erabili. Erosi behar duzu zatitxo hori emititzeko. Orduan hori da, ba, 5G sare pribatuen hedapena gelditu duen arrazoi garrantzitsuenetako bat. Bai. Hemen Tknikan, ari zarete, ez da, 5G erabiltzen. Zergatik eta zertarako? Zergatik, azken finean ikusten genuen, etorkizuneko teknologia bat delako eta Tknika azkenean, etorkizun horretara aurreratu behar da eta proiektuak garatu behar ditugu gero jakintza guzti hori lanbide heziketako ikastetxe guztietan txertatzeko. Orduan, garbi geneukan, teknologia hau hasiera batean garestia zala eta ikastetxeek, hardware horretara sarbidea ez luketela izango. Orduan, azken urteetan telekomunikazioko mundu hauek asko informatizatu direnez, bai, garatu dira open source proiektu desberdinak bakoitzak bere, sare pribatuak garatzeko aukera ematen dutenak. Orduan, hardware oso merkea erabiliz, ordenagailu normalak erabiliz eta irratitxo bat jarriz, nahiko merkea dana, garatu ditugu erronka edo praktika batzuk, gure irakasleek ikasleekin. Ba, sare pribatu horiek hedatzeko, SIM txartelak programatzeko eta ikastetxe barruan froga desberdinak egiteko aukera ematen dutena. Orduan, ekipamendu ez garestia erabiliz, benetan txertatu dezakegu gelan era errex eta sinple batean. Hori izan da gure helburuetako bat. Izan ere garrantzitsua da, ez da? Telekomunikazio ikasketak egiten dituzten ikasleek teknologia hau menperatzea, ez? Hori da. Gero, benetako proiektu bihurtu daitezen. Claro, behar dugu gure etorkizuneko langilea, ba, gauza hauen inguruan jakitea, sareak kudeatzeko ahalmena izatea eta kontzeptu garrantzitsuenak ulertzea, ba, gero lan munduan sartzen direnean, ba, horrelako lanak egiteko gai izateko. Hala ere, errealitatea da 5Gak urte batzuk badaramatzala, ez da, gure artean. Noiz utziko dio, hala ere, promesa izateari eta ez dakit, eguneroko gauza bihurtuko zaigu. Ba, gaur egun nik esango nuke gure mugikorretan ja, eta ordaintzen ditugun tarifetan 5G orokorrean ja sartuta dago. Orokorrean telefonia mugikorreko generazio hauek 10 urteko epe bat izaten dute, orduan suposatzen da hasten dienetik benetan implementatzen danen arte, ba, 10 urte pasatzen dira eta hortik ja hasten gea ja hitz egiten hurrengo, ba, generazioaren inguruan. Eta nere buruari galdetzen diot, nolako izango da 5G gaindituko duen 6G hori? 5G ikaragarria baldin bada, 6G? Bai, hitz egiten betiko kontzeptuen inguruan. Abiadura handiagoa, latentzia oraindik eta gutxiago jaitsi eta gailu gehiago konektatzeko. Egia da lotzen ari direla ere, ba, gaur egun oso modan dagoen I arekin, adimen artifizialarekin, orduan helburua izango da ere, ba, sareen erabilera hori IA erabiliz, ba, gehiago optimizatzea, errekurtsoak gehiago optimizatzea, energiaren kontsumoa ere murriztea. Momentuz, 5G-arekin konformatu beharko dugu esan behar nuen, baina atera diezaiogun etekina, 5G-ari. Hori da, oraindik etekin gehiago atera daiteke, bai. Oso ondo, Aitor, eskerrik asko. Mila esker zuei.